Atzerriko hizkuntza ibilbidea lehen hezkuntzan zein haur hezkuntzan garatzen den ibilbidea da. 6 hilabetetan zehar garatzen da 3. mailan eta dena ingelesez lantzen da. Baina ez da ingelesaren lanketa egiten, baizik eta edukiak edozein direla ere ingelesez egiten dira. Begiratzen diogu batez ere bi ildo nagusiri, ez? Alde batetik, bai gizartean eta bai ikastetxeetan ingelesa gero eta hedatuago dagoen kontestu hortan, nola erantzun modu eraginkor eta berritzaile batean, eta beste alde batetik begiratzen diogu gure gizarte eta eskolak gero eta anitzagoak direnez, bai hizkuntzei begira, bai kulturei begira, horri irakasleak, etorkizuneko irakasleak nola erantzun aldion modu egokienean. Orduan lanketa bi horiek egiten dira, bai irakasleak berdituen gaitasun guztiak ondo garatuta izateko. Ibilbide hau ikasita geroko lan irteerak handiak dira, bai, izan zaitezkelako ikastetxean bertan tutore edo ingeleseko irakasle edo ingelesez edo beste hizkuntza batzutan egiten diren arloetan irakasteko aukera izan dezakezu, bai lehen hezkuntzan zein haur hezkuntzan. Gainera, nazioarteko zigilua duen ibilbidea da eta beraz, nazioartean ere lan egiteko aukerak irekitzen ditu. Eta gainera, ikastetxeekin harreman zuzenean lan egiten dugunez, ikusten dugu profil honen beharra gero eta handiagoa dela eta eskaera handia dagoela.